Orain 20 urte itxi zuten Euskaldunon egunkaria eta zauriak irekita jarraitzen du egun horietako memorian. Espainiako Auzitegi Nazionalak eta Guardia Zibilak gaurko egunez itxi zuten agerkaria. 2003an Euskarak eta Euskaldunek zuten egunkari bakarra. Itxiera, atxiloketa, tortura, gezur, malko mobilizazio elkartasun erantzun eta egunkari berri baten sorrera eta amaiera egunak izan ziren. Egunkaria aurrera leloak bildu zituen egun, aste eta hilabete horietan bizitakoak. 2003ko otsailaren 20an ostegunez, goizaldean abiatu zuten egunkariaren kontrako polizia operazioa. Burua estalirik Andoaingo, Bilboko, Donostiako, Gasteizko eta Iruñeko egoitzetan sartu ziren Guardia Zibilak, besteak beste, aldi berean egunkarian eta ura sortu zuen enpresan ardura postuak izan zituzten 10 pertsonen etxeetan indarrez sartu eta terrorismoaren kontrako legea baliatuta atxilotu zituzten. Arratsaldeon, Nafarroako gobernuak eta euskaltzaleen topaguneak hitzarmen berria sinatu dute Euskarak 375 egun programa gauzatzeko asmoz. Gazteen artean euskararen erabilera soziala sustatzeko helburua duen hitzarmenak 155.000 euroko aurrekontua izango du. Oskar Zapata euskaltzaleen topaguneko zuzendaria. Euskararen bizi berritze prozesu honetan denon beharra dugu, ezta? Eta kasu honetan, hitzarmen honek badu balio simbolikotik haratago, balio ere importante bat eta bada nolabait marko egonkor bat eskaintzen duela halako tamaina honetako proiektuak ongi eraman ahal izateko. Bankuek eta enpresa elektrikoek azken eguna dute gaur Espainiako gobernuaren zergaren lehen zatia ordaintzeko. Hala ere, bankuek zein enpresek ordainduko duten zenbatekoa itzultzea bilatuko dute. Horretarako, administrazioarekiko auzi errekurtsoak jarriko dituzte. Aiara Durreta. Gaur amaitzen da Madrilgo gobernuak bankuei eta konpainia elektrikoei ezarritako ezohiko zerga ordaintzeko epea. Naiz eta entitateek zergarekin ados ez egon, gaur likidatuko dute zergaren 50% eta irailean gainontzeko 50% ordainduko dute. Bankuek zerga berriaren aurkako helegitea idatzi dute eta behin ordainduta epaitegietara eramango dute gaur. Zerga arautzen duen legeak aurreikusten du 2019an interes marginaren eta Komisio Gordinaren artean 800 milioi euro baino gehiago lortu duten entitateek 4,8% ordaindu beharko dutela bi kontzeptuetan 2022 eta 2023 artean. Eta zeintzuk betetzen dituzte baldintza horiek? Besteak beste, Kutxabank, Santander, BBVA eta Sabadell bankuek. Eta kanpoan gelditzen dira berriz, banku txikiak eta atzerriko banku batzuk. Bilbon, Kutxabankeko langileek bizi duten egoeraren berri eman dute gaurkoan, ELA, Comisiones Obreras, LAB, Pizkanaka, Kaskari, ALE eta Asprobank sindikatuek. Horrez gain, egoera salatzeko mobilizazioak iragarri dituzte. Aiara. ELA, LAB, Comisiones Obreras, ALE, Pizkanaka eta Asprobank sindikatuek grebara deitu dituzte Kutxabankeko langileak otsailaren 24rako. Beharginek bizi duten egoera larria ohartarazi dute. Izan ere, salatu dutenez, gero eta langile gutxiagok lan egiten dute, lankarga komertzialak nabarmen handitu dira eta talentu handiko langileek alde egiten dute baldintza okerrengatik. Hala datuak ere eman dituzte, izan ere 2014 eta 2022 urte artean ia 300 bulego itzi dituzte eta ia 1500 langile gutxiagok lan egiten dute. Adibidez, Bilboko Santutxu auzoan non 50.000 pertsona bizi diren, 2011an 10 bulego zeuden eta egun 3 gelditzen dira. Hala egoera hori salatzeko aipatu bezala otsailaren 24an greba egingo dute Kutxabankeko langileek. Ez dela arazoa orain saldu behar ditugula lehen saltzen egituen produktuak, baizik eta orain 10 urte, 20 urte, gure plantillan 1.500 edo 2.000 pertsona gehiago zeuden bezeroi arreta eta zerbitzua emoteko eta behar saldu beharreko produktuak saltzeko edo komerzializatzeko eta gaur egun egoera asko ezberdina da.
lehen bulego baten 10 pertsona egin behar zuten lana, orain 5 pertsonek egin behar dute lana. Horretaz ari gara presio komertzialaz. Ez dugu esan nahi, orain izan ditugula beste produktu mota batzuk, edo ezberdinak, edo ez gaudela kapazitatuak, ez gaudela gaitasuna produktu horiek saltzeko. Hasi dira Getxoko Itzubaltzeta auzoko nagusien etxea eraisten, goizeko 6:30 ekin diete lanei beharginek, gaur ere, ertzain multzo handi bat bizkartzain zutela. Joan den asteko 2 egunetan protestak izan zirenan, ertzaintzak hainbat lagun zauritu zituen istiluetan eta bide bera hartu du gaurkoak. Polizia oldartu egin zaie goizak aurrera egin ahala, nagusien etxearen inguruan bildu diren bizilagunei eta bat gutxienez atxilotu du. Obrako esiaren kontra zeuden protestan ari ziren lagun batzuk eta haiek banan-banan mugiarazi ditu ertzaintzak. Otsailaren 25ean egingo da 40 minutu rock badatoz lelopean. Pandemiak eragindako etenaldiaren ostean, bueltan da 40 minutu rock euskal presoei, errefusiatuei eta ieslariei elkartasuna adierazteko jaialdia 13 talde igoko dira Oholtzara. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira, 20 urte Euskaldunon egunkaria itxi zutela. Euskaraz argitaratzen zen egunkari bakarraren itxiera agindu zuen Juan del Olmo epai espainiarrak 2003ko otsailaren 20an. Eta kide zirela egotzita atxilotutako 10 lagunek 7 urtez itxaron behar izan zuten errugabe zirela frogatu arte itxia, baina ez isildua lerroburuarekin, egunkariako kazetariek egunero egunkaria argitaratu zuten biharamunean. Otsailak 20 ura oso hotza izan zen. Oso hotza izan zen guretzat. Inma, Luis, Pello, Fermin, Xavier, beste Xavier, Txema, Juan Mari, Martxelo. Amesgaiztoa izan zen orduan, erio eta minbiziak gero. Esta es una operación en defensa y en protección de los derechos y de las libertades de los vascos, de su cultura, de su pensamiento y de la expresión de su lengua en libertad. Eta errespetu falta izan da, Euskal Herrekiko, Euskal Kulturarekiko, Euskal Herrekiko, Euskaldunok, Legegunarekiko, gure borondaterekiko, eten gabekoak izan da. Niretzat izan ziren infernua. Nik ezagutu dudan infernurik txarrena. Euskal Herriko hiri eta herri askotara edatuta dago kantu jira eta hainbat lagun elkartzen dira hilean behin euskaraz kantatzeko. Ohitura Ipar Euskal Herrian loratu zen eta gero sortu zen kantu jira Donostian 2003ko otsailean. Asmo zehatz bat izan zuen Euskaldunon egunkaria kazetaren itxiera salatzea, izan ere berehala hasi ziren elkartasun eta babes keinuak eta horietako bat izan zen kantu jira antolatzearena. 20 urte bete dira ordutik eta urteurrena gogoratzeko kantu jira egin zuten atzo Donostian.
Saiatu ziren gu txikitzen, saiatu ziren Euskal Herria eta euskarazko egunkari gabe uzten, saiatu ziren gure gainean akusazio larriak, saiatu zituzten oso larriak botatzen, saiatu ziren gure kazetariak, gure lankideak etxera joan zitezen negarritera zauriak miazkatzera, baina gure lankidek zuten hori zire etxera joan. Parkean bertan gelditu ziren. Era askotako babesa jaso unuz, kolektibo, sektore, normanako, antolatuta, antolagabekok, eta guretzan, netzako oso pozgarria da jendeari izatea, Tolosanera atatzen dira kantajirako, eta kantujirako izatea. Baina kantujira sortu zela Euskaldunon egunkariaren ondoren, eta ondorioz Euskaltzale talde batek erakizun guazen alde zarra kantatzea, eta askotan kontatu eta hau. Eta euskaraz ari garela, Monzon Ganuza saria Amurizak jasoko du Euskal Herriari eta euskarari eginiko ekarpenagatik. Aurtengo Monzon Ganuza Euskal Utopiko saria Xabier Amurizak jasoko duela jakinarazi dute Bergarako Udalak eta Olasodorra Fundazioak. Amuriz hautatzerako orduan aintzat hartu dute Euskal Herriari, euskal kulturari eta euskarari bizi osoko ekarpen oparoa egin diola. Esaterako 1980ko hamarkadan berritasun handia ekarri zion bertsogintzari, eta seguru aski ezinezkoa da egungo bertsolaritza moderno ulertzea bere ekarpena kontuan izan gabe. Neurri eta doinuetan ere berrikuntza handiak ekarri zituen. Nabarmentzekoa da bestalde bertso eskoletan eragindako iraultza. Helduentzako bertso eskoletako lehen ikasmateriala prestatu zuen. Bere kultur jarioa amaiezina da. Itzulpegintza arloan klasikoak itzultzez gain hainbat eleberri, narrazio, olerki liburu eta saiakera idatzi ditu. Eta bereak dira euskal kantugintzako hainbat abesti eta kopla ezagun. Hala nola Euskal Herrian euskaraz, mendian gora aritza edo furra-furra. Politika arloan ere urte luzez azaldu zuen herriarekiko konpromisoa, eta Zornotzako udalean zinegotzi, Bizkaiko batzar orokorretako batzarkide eta Gasteizko legebiltzarreko legebiltzarkide izan zen herri batasunaren izenean 80. hamarkadan. Testu inguru horretan 3 espetxealdi bizi behar izan ditu. Bada Amurizaren ibilbideak Telesforo Monzonen eta Josefa Ganuzaren balorekin bat egiten duela ikusita, hala nola herri honekiko maitasuna, euskarari eta kulturari emaniko lehentasuna, Nafarroaren garrantzia euskal historian edota batasunaren balioa, martxoaren 16an Bergarako seminarizioa aretoan jasoko du saria Xabier Amurizak. Nafarroako gobernuak eta euskaltzaleen topaguneak hitzarmen berria sinatu dute euskarak 365 egun programa gauzatzeko asmoz. Gazteen artean euskararen erabilera soziala sustatzeko helburua dauka. Euskararen bizi berritze prozesu honetan denon beharra dugu, ezta? Eta kasu honetan hitzarmen honek badu balio simbolikotik haratago balio ere importante bat, eta bada nolabait marko egonkor bat eskaintzen duela halako tamaina honetako proiektuak ongi eraman ahal izateko, ezta? Gogoratu nahi dut, konpromisoaz hitz egiten duen gobernu akordio batekin hasi genuela legealdia, Nafarroko errealitate kultural eta soziala babesteko konpromisoa, euskarak mundura irekita gizarte gisa dugun balioa biderkatzen duela iruditzen zaigu. Gure erkidegoari balioa eta beraztasuna ematen dion komunikazio tresna da. Gai aldatuta haien luxua gure fakturak pobrezia energetikoarekin amaitzea eta energia publifikatzea aldarri dauka. Jauzi ekosoziala ekimenak protesta egin du otsailaren 17an Bilbon pobrezia energetikoaren aurkako munduko egunean.
EAEko industria enpresen lehen energia komunitatea sortu dute Eibarren. Tekazitain izeneko energia komunitate industrialak 357 plaka fotovoltaiko instalatuko ditu, 156 kilobateko sortuko dituztelarik. Industria sektoreak eguzki energia berriztagarriaren aldeko apustu egin du Gipuzkoan. Euskal Autonomia Erkidegoko industria enpresen lehen energia komunitatea sortu dute Eibarren, energiaren Euskal Erakundaren Gipuzkoako Foru Aldundiko ingurumen sailaren eta Eibarko udalaren laguntzarekin. Tekazitain izeneko energia komunitate industrialak 357 plaka fotovoltaiko instalatuko ditu 156 kilobatio sortuko dituenak, eta horrela industrialdeko 8 enpresa hornituko ditu. Ala nola, H Herramientas, Code Syntax, Jana Instruments inkubagailua Eibargunea, Jose Maria Irazabal, Manufaktura Resort, Neurtek eta Teleapostoak enpresak. 1096 metro karratuko azalera osoarekin instalazioak 156 kilobatio sortuko ditu, eta urteko faktura elektrikoan asko aurreztea ahalbidetuko du. Izan ere, eguzki plakek sortzen duten energia enpresa bazkiden guztizko kontsumoaren 125% da gutxi gora bera. Fakturatik deskontatuko zaie zuzenean eta ez dute ordainduko ez bidesaririk ez kargorik. Energia komunitate honen bidez urtean 972 tona CO2 isurtza saiestuko da. Hau da, 25 urtean emisiak xurgatzen dituzten 3891 zuet landatzaren baliokidea. Ildo horretan proiektuak industrialde horretan dauden enpresen energia autonomia handitzeko helburua du. Poligonoan garatzen den jarduera ekonomikoaren deskarbonizazioa nabarmen hobetzeko eta bertan dauden enpresen energia lehiakortasuna handitzeko. Plaka fotovoltaikoarekin batera panelek sortutako energia biltegiratzeko sistema jartzea aztertzen ari dira. Aurrera begira halaber, ez dute baztertzen instalazioa handitzea, interesa duten enpresa berriak komunitatean sar daitezen. 2 kilometroko erradioan dauden enpresek bat egin ahalko lukete. Nafarroako gobernuak LGTBIQ+ zerbitzua kudeatzen duen Katalingorrik elkarteari murrizketak egin dizkio, langile kopurua 7 lagunetik 4 murriztu du, baina lan karga mantendu. Zonek zerbitzua Iruñean zentralizatzea suposatzen du eta orain arte egin den bezala Nafarroa osoan zerbitzua eskaintzea ez da gehiago bideragarria izango. Katxe porreta, katxaren gureren aurrekontua murriztu dute, eta 3 langile kaleratu. Horregatik, otsailaren 25ean, atxaldeko 6etan, Gazteluen Parantzan elkartuko gara, mani zoragarri bat egiteko, kariño. Gora, Eta gizarte arloan Kaminuz elkarteak Gurpildun aulkian Euskal Herriko lehenengo itzulia antolatu du. Ruben Zuluetak eta Jose Ignacio Fernandezek Kaminuz elkartea osatzen dute, Antonio Gonzalezekin batera 3, ekainaren 21ean hasiko dute Euskal Herriko itzulea. Kaminuz elkartea irabazi asmorik gabeko Arabako elkartea da, eta desgaitasuna duten pertsonen aldeko elkartasun proiektuak garatzea eta gaixotasun arraroak ikertzeko funtsak biltzea ditu helburu. Vital Fundazioarekin elkarteko kideak batu dira eta antolatu dute Euskal Herrian gurpil aulki elektrikoan egingo den lehenengo itzulia.
Bidaia ekainaren 21 hasiko da eta uztailaren 1 amaitzea aurreikusten dute. Gasteiztik abiatuko dira eta uztailaren 1 Andre Maria Zuriaren plazan amaituko dute. Deialdia egin dute egun horretarako, jendea bertara hurbiltzeko eta haiekin bidaiaren amaiera ospatzeko. 11 etapa izango dira eta gutxi gora bera egunero 50 kilometro zeharkatu nahi dituzte. Guztira 500 izango dira. Concienciar a las personas, transmitir positividad, porque para nosotros es muy importante, porque cuando te diagnostican una enfermedad de este tipo, os podéis imaginar que crees que tu vida se ha acabado, que tu mundo se ha reducido a nada, y bueno, y volver a vernos en estas situaciones y arrastrar a otra gente, pues es la leche, ¿no? Nos da mucha fuerza para continuar. Gasteiz, Urduña, Bilbo, Lekeitio, Zumaia eta Donostia besteak beste bizitatuko dituzte ibilbide horretan. Eta horrekin batera, maiatzaren 13an Gasteizen martza solidarioa egingo da Abetzukoko zubitik 4 kilometroko ibilbidea izango da. Aurten bigarren edizioa antolatu dute eta espero dute 2022an lortu zituzten 600 inskripzioek gora egitea. La ciencia cura. La cura no está tan lejos como la gente piensa. Lo único que hay que hacer es seguir investigando y la ciencia, aparte de curar, es muy cara también. Horrez gain ikastetxeetan hitzaldiak eskainiko dituzte, gazteak desgaitasun baten inguruan dauden egorei buruz hausnartzeko. Kaminuz elkarteak zenbait proiektu aurrera eraman ditu. Ruben Zuluetak eta Jose Ignacio Fernandezek Antonio Gonzalezekin batera osatzen dute. Lehenengo bik gaixotasun arraro bat dute, muskulodistrofia. Garatutako proiektuen artean, Doneiakue bide frantzez egin zuten eta Los Monegros basoamortua zeharkatu zuten. 2022an ekintza aitzindaria egin zuten. Doneiakue bide mozarabiarrak gurpila ulki elektrikoan egiten lehenak izan ziren munduan. Oraingoan Euskal Herriko itzulia izango da euren hurrengo erronka. Eta kultura arloan Zaldunita eguna ospatu dute igande honetan Tolosan. Inauterietako egun handia da eta tolosarrak goizean goiz atera ziren kalera pijama eta albornoza jantzita. Eta Araban Zalduondoko Markitos landa inauteri errotueneko protagonista da. Tradizioak dio Markitos dela azken urtean gertatutako gaitz guztien erruduna. Gauzak horrela, bera epaitu eta bere kontrako ebazpena eman ondoren sutan erretzen dute.
Eta Bilbon bihar amaituko dira Bilboko aratusteak sardinaren erreketarekin, Aiara Durreta. Eguraldia lagun Bilboko kaleak lehertzear egon dira asteburuan. Azkenean, bai, 4 urte eta gero Bilboko aratusteak bueltatu dira. Eta bilbotarrak gainera irrikitan zeuden, baina lasai egon bihar arte luzatuko direlako Bilboko inauteriak. Zehazki, sardinaren ikuskizun klasikoarekin bukatutzat emango dira Bilboko 2023ko aratusteak. Baina nola hasi ziren? Zarambolaz eta farolin pertsonaien epaiketarekin. Aurten gainera protagonistak izan dira aktoreak eta Lander Otaolak zarambolaz pertsonai arroputza eta Ilenia Baglietok farolin pertsonai ondo bizia pertsonifikatu dute. Ilenia Baglieto eta Lander Otaola, Urazpiko Bilboko legediaren agindupean atxilotuta zaudete farolin eta zarambolaz izatearen delituagatik. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Esti Marquezen hitzekin jolasean abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituena, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte. Barruan askar